Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Entzun hau mesedez. 1930ko apirilaren 18ko 8 eta 45etan, ode 9 laurden gutxietan, BBC irratiko albistegiaren esatariak esan zuen. Arratsaldeon, gaur ostiral santua da, eta ez dago berririk. BBCk piano kontzertu bat eman zuen albistegien ordez. Ondoren, programazioa Wagnerren Parsifal operaren emanaldira itzuli zen. Egun hartan, 4 urte bete ziren Erresuma Batuko hiri nagusiak, Londres eta Glasgow, geldiarazi zituen greba orokor masiboa amaitu zenetik. Mehatzariek eta garraiolariek zuzendutako greba hori herrialdean egin den greba orokor bakarra dela uste dute askok. Hala ere, BBC oso kate gaztea zen oraindik, eta gobernuarekin oso lotuta zegoen, eta agerikoa zen gertakari batzuk gogoratzea kontrakoa izan zitakela. Beraz, BBC irratiak nahiago izan zuen alde batera utzi, eta gaurko egunari albiste gabeko eguna izendatu. Albiste gabeko eguna? Ea ba, osteguna da eta hause da albistea, gure irratsaioa hastear dago. Hasiko gara berriro? Venga, guazen. Berriro askaitezen orbainetatik izpiba. Berriro askaitezen ta itxi dezagun gure arteko arrakala. Berriro askaitezen ta sortu dezagun oraina. Berriro askaitezen, albiste gabeko egunetik ia 100 urte pasa dira eta garai hartan ziur aski edabide gutxi zauden, baina imagina dezakezu orain berririk gabeko egun bat? Orain albiste faltsurik gabeko eguna izatearekin konformatuko nintzateke. Benetako datua daukat zuretzat, mai 1975ko gaurko egunez Guillermo González Camarena hiltzen. Guillermo González Camarena. Informazio egia izango da, baina ez dakit norden Guillermori. Guillermo González Camarena zientzialari, ikerlari, ingeniari, doktore eta asmatzaile mexikarra izan zen. Koloretako telebista transmititzeko sistema bat asmatu zuen 1940an eremu trikomatiko sekuentziala. STCS izenez ezagutzen dena. Horrela da, bai, González Camarena kolorezko telebistaren asmatzailetzat hartzen da, eta hori gutxi balitz, honelako albisteen konposatzailea ere izan zen, Rio Colorado. Albisteen edo abestien? Abestien. En esta hermosa noche de ilusión es la luna bella que aparece besando los cristales del balcón. Camarena edo Kamararena kolorezko telebistaren asmatzailea bada Rio Colorado beharrean Rio Coloreado izenburu jarri barzion, ezta? Txiste oso txarra, mai. Oso. Agian bai, zer iruditzen zaizue koloreko telebista utzi eta zuri beltzeko argazkigintzara joaten bagara? Zuri beltzezko argazkigintza itxura ederra dauka horrekoa zen ba?
1932 jaio zen San Isidron Sara Facio argazkilari argentinarra. Alicia D'Amicorekin batera Argentinako eta munduko kulturako pertsonairik garrantzitsuenetako batzuk erretratu ditu. Adibidez, Eva Perón, José Luis Borges, Julio Cortázar, Alejandra Pizarnik, Gabriel García Márquez, Ernesto Sábato, Juan Rulfo, Mercedes Rosa, Federico Lupi, Pablo Neruda, Astor Piazzolla. Sara Facio Maria Elena Walshen bikotekidea izan zen 3 hamarkadetan 2011an hil zen arte. Maria Elena Walsh poeta, idazle, kantautore, antzerkigile eta konpositore argentinarra izan zen. Mito biziduna, kultur oparoa eta ia aur guztien blasoia. Maria Elenak honela definitu zuen Sara Facio bere liburu batean. Nire maitasun handia da, igatzen ez dena, baizik eta konpainia perfektu bihurtzen dena. Ondoren, Sarak Maria Elena Walsh Fundazioa martxan jarri zuen, Argentinako belaunaldien haurtzaroa markatu zuen konpositore eta poetaren lana babesteko. Idazleekin jarraituz ezin ditugu ahaztu 2 erreferente hauek, Xavier Lizardi eta Gabriel Zelaia. Lizardi, rimbo etorri du, kitaz galdezka eta gu, ere ire zain geundela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu etxetik, eta belatzean eseri gaitu denok, erlojua janez, baina mezularia bidaliagu alozko torrera, eskilara luzetan beleak usatzen oteintzen iku. Jose Maria Agirre Egaña, ezagunagoa Xavier Lizardi goitizenez, Zarautzen jaio zen gaurko egunean 1896. 10 urte zituela Torosagara aldatu zen familia, eta hasi zen berreskuratzen erdigaldua zuen euskara. Esteban Urkiaga Lauazeta eta Nikolas Ormaetxea Horizerekin batera bere aroko olerkari oberena dugu. Eta Gabriel Zelaia 1981an hiltzen Madrilen gaurko egunez. Hernani jaioarren egun gutxi zituela ekarri zuten Donostiara, eta han igaro zuen haurtzaroa. 1936 urtean, gerra hasi baino lehen, Gustavo Adolfo Beckerren mendeurreneko saria eman zioten La Soledad Cerrada, bakartasun itxia poema liburuagatik. 27ko belaunaldiko poetekin harremanak izan bazituen ere, bera 36ko belaunaldiko poetatzat hartua izan da. Poesia soziala delakoaren teorizatzaile eta bultzatzaile nagusietako bat izan zen hasieran, alegia Zelaiarentzat poesia mundua aldatzeko tresna da. Poesía para el pobre, poesía necesaria como el pan de cada día, como el aire que exigimos 13 veces por minuto para ser y en tanto somos, dar un sí que glorifica. Porque vivimos a golpes, porque apenas si nos dejan decir que somos quien somos. Nuestros cantares no pueden ser sin pecado un adorno. Estamos tocando el fondo. Ze handia Paco Ibañez. Bueno, eta mundua eraldatzea hitz egiten badago ahaztu ezin dugun norbait. 1955 zendu zen Albert Einstein, Alemaniar Suitzar estatu batuar fisikari eta matematikari nabaria, eta inoizko zientzialari handienetariko bat. Egia, Einsteinek 1905 erlatibitatearen teoria berezi argitaratu zuen, eta 2015 erlatibitatearen teoria orokorra. 2 teoriek fisikan bere biziko iraultza ekarri zuten, Newtondar mekanika hautsi baitzuten. Einsteinek ordura arteko espazio eta denboraren kontzeptuak guztiz berritu zituen. 1921 urtean fisikako Nobel saria jaso zuen, baina etzenaren ekarpen nagusiagatik. Teoria kuantikoa garatzeko ezinbestekoa izango zen efektu fotoelektrikoa esplikatzeagatik, baizik. Nobel sarietako adituek ere ez baitzuten erlatibitatearen teoria ulertzen. Gezurra dirudi? Hau ere, gezurra dirudi, 35 urte pasadira The Cure Fascination Street singela kaleratu zuenetik. Disintegration diskoaren barruan zegoen abestia, rock gotikoaren maisulanetako bat.
conversation to get out for a bit. 'Cause I feel it all fading and paling, and I'm begging to drag you down with me to keep the lesson in. Yeah, I like you mad, like I like you to scream. Aizue, gauza asko ikasitut berririk gabeko eguna izateko. Mai, eta oraindik ez ditugu gaurko lerroburuak irakurri. Bagatza antzerki jaialdea laizter hasiko da eta Mikel Pikazarekin hitz egingo dugu detaile guztiak ezagutzeko. Eta Mirari Perez Gaztelu foniatarrarekin hitz egingo dugu, hautagaiek nola ari diren jakiteko. Eta gaur ipuin kontalariak auzoz auzo ekimena hasiko da Bilbon. Eta egitarauaren errepasoa egingo dugu Nekane Lorduren laguntzarekin. Behin titularrak aipatuta asteragoaz, ezta? Berririk gabeko eguna, albiste ederra delako. Kolorezko irratzaio bat astear dago. Egunon lerroburuzaleok, apirilak 18 ditu eta osteguna da. Ongi etorri bigarren kafera. Hau eromena da. Zuekin, hemen txatean dioten bezala, aspaldiko partez, Aritz Alkubilla eta Maio, egunon? Egunon, aspaldiko. Eta hemendik, txatean dioten bezala, Mai Gazte Iraunkorra, egunon, Mai Gorostiaga Pozo? Kaixo, ze poza gaztea ditu diate, eskerrik asko regoteagatik. Eta ni Goiuri Gezeizaran dian nauzue, barku honetako kapitaina. Esan bezala, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Hau, bigarren kafearen 763. saioa da, apirilak 19 ditu, goizak 10 eta 18, eta gu zeharo nahastuta gabiltza. Ez dakit osteguna delako eta ostegunera nekatuta iristen garelako, ez dakit kafe makina oraindik ez dugulako piztu, ez dakit zer gertatu den, baina Aritzek albisteak eta abestiak nahastu ditu. Nik Lizardi eta Zelaiaren artean Lizaia idazlea sortu dut. Eta Maik Mercedes Sosa esan beharrean, Mercedes Rosa esan du. La voz de América Latina, Mercedes Sosa, barkatu edita horrako, izan da azkarre irakurtzagatik edo, nork ez du ezagutzen Mercedes Sosa. Horrela bai, gure akatsak onartuta aurrera egin behar dugu, eta gure maiteutak elkarbanatu nahi dituzuekin. Maik badakit prestekarri duela, beraz, zosiko zara Mai? Bai, perfecto. Bota. Maite dut batez ere gaurko egunean Pepe Villuela, payasoa, aktorea, maixu handia eta pertsona hobea.
Bueno, asuntoa da, dakizun bezala, Ramon Paso antzerki zuzendaria, Alfonso Pasoaren jo badela, betitik eta horrekin zuzentzen du eta egiten du bere lana, 14 salaketa izan ditu, aktorezen emakumeek sexu erasoengatik, ez? Sexu erasoengatik, eta, oso bortitza, oso gogorra dena, oso itxusia dirudi, seguro epaiketa gongo dela, eta ez dakiz zer, ez? Vale, presunción de inocencia, ados, vale. Baina Pepe Iola, justo Ramon Paso zuzendutako obra batekin dago Madrilen, eta atzo iritsi izan eta esan zuen etzela igoko holtzara. Egoera horrekin oso zen ondo sentitzen, barruko zerbait mugitzen zaiola eta ezin zura holtzaratu obra hori, Pasok zuzendutako obra hori defendatzea holtza gainen. Biktimekin dagolako eta egoera hauetan onena izango zen, gelditzea obra, eta edo bukatu arte eta gero ikusiko dula. Haupa Pepe Villuela, ez dakit horrelako aldarriak gehiago gustatuko litzaiak entzutia, eta ez dakit biktimekin gaudela noski. Hori da, benetan esaten dugunean ez zaude bakarrik, hau da, benetan hori teoriatik praktikara eramatea, erresa da, esatea, bida, gaitzestea, ez? Dani Alvesek egiten duenean sexu eraso bat, ikusten duzu, zugandik urruti, ez? Baina zure obra zuzentzen duen gizonak egin duenean sexu erasoa, bagian ez da hain erraza, ze pentsatzen dut harreman bat egongo dela pertsona hauen artean, eta hau egitea benetan zoragarria aurrekoan Norma Vázquezek erreferente feminista itzelak, bera mexikarra da, baina 20 urte daramatza Bilbon, berak esaten zuen aurrekoan gizon batek emakume bat erasotzen duenean, sexu eraso bat egiten duenean, oso garrantzitsua dela emakumeari helaraztea ez dagoela bakarrik, baina hori bezain garrantzitsua dela gizonari helaraztea bakarrik dagoela. Eta hori batzuetan ahaztu egiten zaigu, eta hori lotu nahi nuen Pepe Villolaren maite dutarekin, eta ni ere ados zurekin gora Pepe Villola. Ez zaitut ezagutzen aurrez aurre, baina hau paso. Bai? Bai, laguna, logorroinoko paiaso ondinetako. Eta Aritz, zuk zer maite duzu? Astebete pasa da ja gabarraz eta eman dugun tabarraz, baina, nire reflexioa da, nire ausnarketa da, asko hitzein da honi buruz bai, baina nola, atletikako jokalariak udaletxeko balkoiratea zirenean danak, euskaldunak barne, ez danak, baina oiak gehienak gaztelaniaz egin zutela, eta atletik beste modu baten ikusten dugunok, eta beste futbol klub bat, baina askoz gehiago bezala ulertzen dugunok atleti, pizkate minduta atera ginen hortik, eta pizkat zentrazio gazi gozo batekin, penarekin, eta espero beste aukeretan, beste egun batzuetan, atletikeko jokalariak euskaldunak direnak, behintzat horiek euskeraz hitz egiten ikustea, nik uste oso importantea dela, eta espero dugu etorkizunean ala izatea. Nik maite dut altxorrak topatzea, eta atzo topatu nuen gutun azal bat, 1910 eta 1926 arteko Tolosako San Juanetako programekin. 1910 pentsa zenbat urte pasa diren eta irakurtzen aritu nintzen, zer programatzen zen, eta gauza batzuk aldatu dira, besteak ezain beste, Euskal Herriko herri guztietan bezala pentsatzen dut, dantzaldiak zauden garai haietan, orain DJ-ak dauzkagu edo beste mota bateko kontzertuak, baina dantza festaren elementu zinbestekoa da. Tamalez ikusi nituen zezenketa asko, toreroak eta horrelako asko, niri etzaizkit gustatzen, eta jada ez dira egiten, beraz hori ere postekoa, baina ikusi dut baita festen osagai garrantzitsu zirela, eta sekulako grazia egin zidan jartzen zuela gaztelaniaz. Zeuden programak eta programa guztien atzekaldean jartzen zuela abiso para forasteros. Hemen, kanpotarrentzako abisua. Tren berezia egongo da, Tolosatik,
zuek etxera itzul zaitezten, da esan nuen, noraino joango da tren hau, ez? Forasteroentzako baldin bada, Beasainera. Bai, hemen Rimakok eta forastero. Oso urrutitik etorrita, jendea ona Tolosako festetara ikusten da, eta sekulako grazia egin zidan, eta horrelako altxorrak, oso politiak dira, ze antropologikoki ere, aztertzeko modukoak dira. Eta zuek, entzuleek ere, zuen maite dute elkarbanatu dezakezue, ez soilik gure dantzarako gaitasuna edo gaitasuneza epaitu eta guri buruz hemen gure kontura parra egin, zuek ere zuen maite dutak elkarbanatu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gauza bitxi bat kontatu behar dizuet. Sare sozialetan ez da ohikoa ados jartzea. Alderdien arteko istiluak, abeslarien zaleen arteko eztabaidak, kultura desberdinen arteko talkak, baina noizbehinka gai bat agertzen da, adostasunak lortzen dituen gai bat, eta erabiltzaileek gehienek bat egiten dute. Badakizue zerk lortu duen azken egunetan hori? Ez zaizu okurritzen, ez? Karo, ohikoena kontrakoa da, ez bat egitea. Baina hauteskunde kanpaina, oso zaila da. Hau aurkitzea. Badago adostasun bat, eta hori da, TikToken arabera behintzat, 2024ko udarak, 2016ko udararen usaina duela. Bai, intuizio kolektibo bat omen dago, sanez, sentsazioa, giroa, sentitzen dela kalean 2016koa bezalakoa dela. Eta 2016ko udaraura azken hamarkadetako onena izan zela. Beraz, esperientzia hori errepikatzekotan ari dira denak, 2024 honetan, 2016ko modak berreskuratzen ari dira, izan arropa, izan musika, izan urte hartan estreinatu ziren telesaiak. Eta guk hori entzun da, horixe egin nahi izan dugu, zer egin zen 2016an oso ona izan zena, eta errepikatzea gustatuko litzaigukena. Bagatza antzerki jaialdia. Malas konpainias eta zirkodromoak 2016 urtetik jaialdia antolatzen du, auzoetan kale antzerkia, zirkoa eta formatu txikiko antzerkia zabaltzeko asmoz. Urte hauetan asko hazi da jaialdia eta programazioak geroz eta indartsuagoa da, eta egitarau oparoa osatzen dute antolatzaileek. Aurtengoa ezagutzeko, Mikel Pikazo dugu beste aldean. Egunon, Mikel? Kaixo, egunon. Zuk ere baduzu sentsazio hau, 2024ak baduela 2016ko kutsua? Bai, egia esanten baditzuet, ez naiz gogoratzen zelako kutsua zeukan 2016 garrenak. Barkatuko diozuen. Eguno, Mikel, baina seinale ona 2016en ez dakit jaio bazen horrelako ekimen bat, segurazki urte ona izan zela, ez? 9 urte pasa dira, asko handitu da, bagatza antzerki jaialdia. Bai, zenbat urte pasa direnez, ze nagusiak garen. Aizu mai, gauzatxo bat, zu Mercedes Rosa, ni Mercedes Sprinter. Sentitzen dut, harrapatu nauzue, jaialdiaren aurkezpenera iristen, eta Barakaldon kriston txaparra da ari dugotaten, eta ezin aparka, eta hemen plantanaz, eta ikusi dut ondo, sarrera oina eman didazula egokia.
Mikel, aspalditik ezagutzen gara, eta zu beti izan zara nahiko sprinter, Beti korrika hemendik batez ere jaialdin zaudenean, dena prestatzeko, dena txukuntzeko, eta karo, gero iristen zara urrengo ekitaldia eta dena prest, iristen zara zakima eta dena prest, aurretik sprinter Mikel korrika dijoarako. Ekipo ederra daukazu, bai, zoriondu nahi dut, onduan daukazu tribu osoa, zeren zoragarria egiten duzuen lana. Bai, eta begira tribua hasi eta nahi gabe, claro, nahi da bilatzen duzun zeo zer da, baina ez dakizuna, era berean zelan komunitatea handituko den zure proiektuaren inguruan. Eta zirkodomoak zelan lortu duen eta jaialdiaren inguruan zelako giroa, bolondresak, zelan implikatzen diren, eskolako familiak, ikasleak, auzokideak, auzoko elkarteak, zelan implikatzen diren ikustea oso posgarria da eta oso gauza polita da ere jaialdiak ekarri duena. Egin daiteke horrelako jaialdi bat ikasleen eta inguruko ikastetxeen implikaziorik gabe? Bai, egin daiteke egiten dira. Baina guretzat zen pieza ez dakit, beharrezkoa, implikatzea eskolak, implikatzea aurrak, nerabeak, implikatzea irakasleak, zuzendaritza taldeak, guretzat super estrategikoa zen. Zen nahi genuena. Arte eszenikoen inguruan, umeak eta gazteak egotea modu ezberdinetan guretzat super importantea zen. Azken garaian, kultureragi ezberdinekin hizketan eta mai gainen jartzen da gai hau, jaialdiak nola aldatu dira, eta ez dira jaialdiak baizik eta emanaldi zikloak bihurtzen dira, Galtzen ari dalako, justo zuk aipatzen duzuna, umekin formakuntza, tribua zaindu, zaletasuna edo, babestu eta sustatu, horrelako atmosfera jaialdi baten ondoan, askotan galtzen ari dela, bihurtzen dira zikloak, eta ze garrantzia dauka horrelako zaintza, Bai, eta ez eskaintzea arte eszenikoak guretzat, gure ikuspuntua. Ez eskaintzea gauza kontsumo modu baten moduan, Ez ditugu gonbidatzen jesartzera soilik. Urtero saiatzen gara modu aktiboagoan eta ikuspuntu ezberdinetatik arte eszenikoak bizitzera. Batzutan dira ikusleak, beste batzutan dira kritikoak, beste batzutan dira protagonistak, sortzaileak, laguntzaileak. Gustatzen zaigu arte eszenikoaren gertaera hori ikuspuntu ezberdinetatik bizitzeko aukera eskaintzea. Ondo iruditzen bazizu, Mikel, repasatxo bat egingo dugu, programazioa ikusiet, ez dakit, estreno mundial bat, lauzpa bost aurrestrenaldi potente datora aurtengoa. Bai, eta barkatuko badidazue, erantzuten dudan bitartean, aparkatuko dut nire sprinterra, badakizue, zirkoko jendea, Lehenengo aldia da, gertatzen zaiguna, Baina... Entrenetuta gaude. Hau disoziazioa deiten zaio. Esku batekin gauza bat eta bestearekin beste bat. Kontatu behar dugu, entzulei kontatu behar diogu, aian norbait gidatzen ari da eta ezin du irudia ikusi, edo irrati tradizionaletik entzuten ari da, hementxe daukagula Mikel bere furgonetan, aparkatu nahian gure galderak erantzuten dituen bitartean, hau bai dela multitasking edo errenazimenduko gizon bat izatea, eta aipatu behar dugu baita ere, bigarren kafean furgonetekin baditugula hainbat istorio behin gertatu zitzaigula Mikel Urdangarinek gurera etorri behartzuela, elkarrizketatu egin behar genuelako, eta bidean bere furgoneta izorratu zela, eta garabiari deitu behar izan ziola, eta errepide iskinetik, bazterretik deitu zigula, esan ez, aizun bigarren kafeko kideak, ez naiz iristen elkarrizketara, eta nola, Mikel, ze, ondo zaudeta? Bai, ondo nago, baina hile egindan ere furgoneta, eta hemen nago. Eta egin zenuten elkarrizketa? Beste batean etorri zen, bai. Bueno, Mikel... Nik egingo dut, aparkatu dut porque banengoen zain txokito baten ondoan, orduan oso harina izan da maniobra. Erantzungo dizut, gure jaialdia apirilaren amaieran egiten da, eta naita egiten da,
pizka bat kalean txerkiko sasoia hasi baino pizka bat lehenago, eta konpainiei, gertuko konpainiei eskaini ahal izateko gutxitan eskaintzen den gauza bat. Eta da, ikuskizunak estrenatu edo aurkeztu baino lehen, work in progress edo aurre estrenaldiak egiteko aukera. Nik urte asko pasa ditut konpainia batean, eta nik badaki zer den umore azokan edo jaialdi eta azoka importanteetan zure ikuskizuna orkestea lehendabizikoz. Badaki ze zaila den, zenbat arriskatzen dugun, orduan gure asmoa zen eskaintzea gauza bat lasaiagoa, presio gutxiagorekin, eta oraindik ikuskizunak azkenengo ajusteak egiteko uzoia hasi baino lehen, ez? Bai, askotan estrenaldi batera iristen zarenean, umore azokara edo beste jaialdi horrelako ezagunak direnak, presio handia dagoela, ez? Azkenean loteri bat da, eta igual bolo bat bakarrik daukazu konbentzitzeko programatzailea edo udako lana salteko. Eta ze importante dira horrelako ekimenak, bagatza bezala, aukera daukazula, publiko aurrean eskaintzeko estrenaldi baino lehen, ez? Bai, konpainiek asko eskertzen dute, eta aurten, bereziki bildu zaizkigu 5 aurre estrenaldi, eta, zirkokoak, kalean txerkikoak, eta, euskal konpainiek, gero eta gehiago ekoizten dute, euskal zirkoak gero eta presentzia handiagoa dauka jaialdi eta soka nagusienetan ere, orduan, bagatxatik saiatzen gara babes espazio hori eskaintzen. Pixka gainetik aipatzeko, Nimu konpainiak pausa ikuskizuna, horrek hasiko zarete astelenen. DAF konpainia Neuf aurrestrenaldia ingo du bai bere azken ikuskizunarekin, Maite Gebara eta bere Dream Team osatutakoa susto emanaldia, susto aurrestrenaldia ere. Goitibera konpainia Eraiki SL aspalditik lanean dabiltzatela, hemendik pasa direla ere, eta estrenaldia da konpainia del BAC, kaida eta horrekin bukatuko duzue jaialdia. Bai, hori da urtengo programazioa, urtero saiatzen gara gauza ezberdinak eskaintzen, urte batzuetan zirkodomoko ikaslek protagonismo handiagoa dute, aurten saia inbeste protagonismo tokatzen, bai egongo da nerabeen erakustaldi bat, baina aurten protagonismoa euskal konpainiek eukiko dute maila handiago batean, bai. Eskertzekoa benetan egiten duzuen lana, eta gainera hori, giltzarri eta, nerabek aipatu dituzuna, tailerrak, ikuskizun gehiago daude hortik, konpaini gehiago, ezakit, nola gonbidatu ezagutzen dutenei eta ezagutzen ez dutenei ere? Ezagutzen dutenei, badakite, Barakaldoko bagatza auzoan, metro geltokian irten, eta aukiko dutela jolasteko, divertitzeko eta ikuskizun berriak ikusteko aukera. Eta ezagutzen ez dutenei, Barakaldo bek baino askoz gehiago ere badela aldarrikatu, eta, Barakaldoko auzo autentiko bat ezagutzeko aukera, eta artesteniko eta disfrutatzeko parada polita. Mila esker, benetan, Mikel, egunen batean gerturatzen naizela bisitatxoa egiteko, saiatzen naiz urtero hor behintzat bisita relampago eta sprinter itea zure Mercedesi. Mila esker horregotagatik, zaindu eta zorionak bagatza. Hori da, mila esker zuei eta barkatu elkarrizketa hau honengatik. Mila esker, benetan, bezarka handi bat. Gustatu zaigu furgonetan hasi eta ez da gaizki egon. Agur, Mikel, eskerrik asko. Eta herriko plaztenen nahitu, agur. Esan dut agerikoa, tatzaude ados. Bigarren kafean egin ditugu elkarrizketak
korrika batean, pasaden edizioko korrikan antxe egon ginelako Amurrion eta handik jende elkarrizketatu genuelako korrika egiten genuen bitartean, egin ditugu elkarrizketak Victoria Eugeniatik, egin ditugu Bastero Kulturgunetik, egin ditugu Turreko Grande Part izan zen horretan Bilboko areatzeatik. Lehenengo aldia da, furgoneta baten barrutik egiten dugula elkarrizketa bat, baina horrelakoak ere asko gustatzen zaizkigu hemen bigarren kafean, guri ondo entzuten balin bada behintzat, eta entzulentzat erosoa balin bada entzuteko, guri bostatxola etxeko logelan zauden, kafetegi baten zauden, edo furgoneta batean zauden. Uste dute, kontzeptu berri bat sortzen ari garela, igual que road movie dagoela, igual road irratxa jo. Bai. Ez dago bat ere gaizki. Esan zerk mantentzen zaituen hemen. Esan zerk mantentzen zaituen hemen. Esan zerk mantentzen zaituen hemen. Esan zerk mantentzen zaituen Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Aritz maizuek badakizu zer den arrotze astea? Bueno, nik zeozer entzun dut. Zeozer entzun duzu, bai, orduan zeozer badakizu. Bale, ez txibatu, ze June Erromatetek oso ondo prestatu digugu arrotze asteari buruzko informazioa, eta bera kontatuko dizkigu, ekipen honen nondik norakoak. Beraz, entzun adi. Ertzetatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Arrotzeaz aritu ginen korrekan. Herri arro bat erakutsi eta gure hizkuntzaz arro egoteaz. Bada hurrengo astea ere arrotasunetik hartzeko proposamena luzatu du Euskal Herrian euskaraz taldeak. Arrotze astea antolatu bai dute. Apirilaren 22tik 28ra Euskaldunon arrotze astea, iragarri zuen Euskal Herrian euskarazek esan bezala. Ekimen nazional modura aurkeztu dute. Gonbidapen zabal bat edozein pertsona edo iragile euskaltzaleri kaleak berreskuratzeko. Etzen hain zuzen gure eskubideak kalera eramateko eta euskararen aldeko borrokak berpizteko aukera bat. Pedagogia eta kontzientziazio lan kolektibo bat baizik. Horren bidez euskaldunok kolektiboki arrotzeko aukera bat. Ideia garai batean egiten zen ezabaketa egun edo astetik sortu. Erdaraz bakarrik edo erdaraz lehentasunez dauden kartelak euskaraz jartzea da ezabaketa egun hori. Kaleko kartel erdaradunak edota kale izendagaia kale izendegia euskaraz izatea bermatu nahi dute. Orain, ezabatzeaz gain, poteo musikatua, desfileak, ekintzak eta abar egingo dituzte. Mediku euskalduna eskatzeko euskarazko eskola edota lerroak sortu. Erakundeen aldetik arreta euskaraz jasotzeko eta euskarazko aisialdi eskaintza sortzeko edo handitzeko, adibidez. Alik eta ere mugienetara iristea izango da.
emakumeena, itzaletik irtetzen, ausartu zirena. Baina ados, ondo ulertzeko zein da asmoa. Bada, astebetean konzentratuta euskararen aldeko borroka eramatea eta efektu motibatzaile bat eta alduntze kolektibo bat eragitea. Horretarako euskaraz taldeko kideak eragile eta talde ezberdinekin elkartzen joan dira eta bakoitzari euskararen inguruan edo zer egiteko proposamena luzatu diete. Baina zer egin daiteke? Bada, azalpen bideo honetan, Ane Lindane humoregileak proposamen bat zabaldu dizkigu. 22tik 28ra Euskaldunon arrotze astea. Kaleak bertzeko eta euskararen aldeko borrokak berpizteko. Euskara eta euskaldunon aurkako zapalkuntzaren arduradunak eta konplizeak seinalatzeko. Eta nola demondra egin dezakegu guztia? Ezabaketa, pegatak, pintiketa, kartelak kendu, kartelak itxatxi, kurrika egin, kaletik biluzik ibili, sakurka kajan. Nahi duzuen guztia. Batukadak ez. Eskerrik asko. Pintaketak eta guzti honekin ikustu dut ondo goazela, baina badakizuen nola lagundu diezaiok egun euskarari estres linguistikoa akatuz. Ze hostia da hori, Anez. Badakizue ertzain batengana zoazenean eta euskaraz egiten diozunean sentitzen duzun estres hori. A mí me habla usted en castellano, señorita. Ba hori da estres linguistikoa. Señorita itxura aldaukat nik. Eman eskotazo honik. Agente, ez da euskaraz G. Sarrita, euskaldun no. Eta euskaldunak, eta euskaldunek, eta euskaldunuk. Guk ere izan gaitezke estres linguistikoa sortzen dugunok. Arren, euskainolaren erabilera, euskarari kalte egin. Bueno, bideoa Euskal Herrian euskarazek zabaldu du eta bertan entzun dezakezuen bezala Ane Lindanek edo zer gauza egitera bultzatu gaitu. Hori bai, nik txakurkakarena agian ez nuke egingo bazpadare. Eta pegatak itxatxi edo pegatak kendu erabaki bitako bat. Noski, esaten du pegatak itxatxi, euskararen aldeko pegatak eta pegatak kendu gaztelaniaz baldin badaude. Baina kontuz zer kentzen dugun, euskaraz baldin badaude utzi hor. Bai, mesedez. Utzi bere tokian. Eta hori, bakoitzari bere aukera emateaz gain, Euskal Herrian euskaraz taldeak ere aitortu du 5 ekintza egingo dituztela, eta askotariakoak izango direla. Lurralde banatan, nazio ikuspegi batetik begiratuz egingo dituzte, eta formatu eta estilo ezberdinetakoak izango dira. Batzuk seriagoak, beste batzuk humoretsuagoak, kasu batzuetan eragile edo pertsona jakin batzuk seinalatuz arduradun gisa. Hasteko egun desberdinetan izango dira, eta ekimen bakoitza bukatzen den momentuan bideo bat zabalduko dute sare sozialetan. Ekintzak kalean egiteaz gain mugimendua sortu nahi dutelako sareetan, eta euskeraz ta arro traolaren bidez partekatu nahi dituzte horien guztiak. Beraz, beste herri, eragile edo taldek egindako ekintzak ere horrela traola barruan sare handia osatzeko. Divina Komediak ere eman du bere aletxoa eta Euskal Herrian euskarazeko sareetan topatu dezakegu arrotze astearen inguruan hitz egiten. Badaztenekien Euskal Herrian euskaraz elkarteak Euskaldunon arrotasunaren astea antolatu duela aprilak 22tik 28ra ziur ezenekiela. Olako gozak jakin behar dira. Irten, kalera, jarri pegatinak, kendu beste jendearen kartelak eta erakutsi mundu osoari zeure arrotasuna. Euskaldun guztion arrotasuna erakutsi bikoitza nire partez ni ez bai neiz joango. Beste planak ditut. Zenbat pixatuko ote du Divina Komediaren higi ordeak? Ikusten dudan bakoitzan horixe pentsatzen dut, eta gainera iruditzen zaitela ikusten dudan bakoitzan handiagoa dela, naiz eta higi orde agian berbera izan, ikusten dudan bakoitzan handiagoa iruditzen zait. Bai, egia da Divina, Divinaren arropa eta arekin ibiltzen den Albinaren higi ordeak ere ez dira txikiak izaten. Hori, beraz, denei dei egiten dietela, eta, Divinak esan duen bezala, egiteko bikoitza ze berak ezin du bertan egon. Orduan, nik galdetu nahi nizuen zuei, bai entzulei edo eta zuei, zer egingo zenuketen zuek edo badaukazuen buruan horrelako zerbait ezabatze asteen inguruan edo
Ea, zer bururatzen zaizuen, zer ideia bururatzen zaizuen. Guk zer egingo genuken? Izan daiteke, edo ikusi duzuen alakorik aurre, lehenagotik, edo... Niri gaur egungo testu inguruan oso garrantzitsua iruditzen zait sareetan presentzia edukitzea horrelako ekimenek. Orduan, aipatu duzu ez, traola euskaraz eta... Arro. Euskaraz eta arro traola egongo dela, garrantzitsua iruditzen zait, egiten duzula ere partekatzea jende gehiagori iristeko. Horrek ez du esan nahi, egiten duzula sareetarako, edo sareengatik, ez. Zuk egin dezakezu zerbait benetan konbikzioz eta ekintza horrek lagundu dezakelako, eta gero, ekintza horren berri eman sareetan. Beraz, hori garrantzitsua iruditzen zait. Sare sozialik ez baduzu, lasai, ez, beste modu batera partekatu, ingurukoekin egiten duzuna, baino saretze askotan aipatzen dugu garrantzitsua dela, eta horrelako ekimenak, babestu behar ditugu, eta zabaldu behar ditugu, eta dibinak esaten zuen bezala, berak ezingo du, orduan joan zaitezu neregatik, baina ez da neregatik bakarrik. Ez oaz dibinaren gatik bakarrik, baizik eta joan ezin daitezken guztiengatik, edo parte hartu ezin dezaketen guztiengatik, edo horregatik. Nik badabut buruan, eta agian ezakite erraztena edo egiten zaidan, baina bai badut buruan nire herrian ezakitze momentutan, nik uste hola ikusi ditu dela beti, baina herriko izena duten kartelak, edota kaleen izenak euskeraratuta daude, euskaraz eta gaztelaniaz daude, eta gaztelaniako izena tapatuta ikusi dut toki askotan, batez ere, hemendik horretara zoaz jartzen duen tokietan, renteria jartzen zuen toki guztiak denak ezabatuta topatu izan ditut beti. Eta nik uste badela herri askotan egiten den ekintza. Eta, suposatzen dut urrengo astean zehar ere asko ikusiko duen ekintza. Hemen eskualdean egin zuen galtzaundi taldeak, uste dut galtzaundi izan zela, ekimen bat asko gustatu zitzaidana, eta dela semaforoen kutsak, semaforo bakoitzaren inguruan badaude kutsa batzuk, nahiko itxusiak izaten direla kableak. Kutsa elektriko laukizu zen karratu batzuk, bai. Eta egin zituzen margotu, eta euskal erreferenteen marrazkitxe bat egin, eta esaldiren bat jarri ez, eta orduan badaude, Xabier Amurizarenak bere esaldiren batekin, Maialen Lujanbiorenak, Odei Barrosorenak, gainera erreferenteak, nahiko desberdinak ez, hori ere aitortu behar dugu. Barrosona da, hitz egin ezala periferiak ez da? Ez dakit oso ondo zein den. Eta Lujanbiona euskara sortzen jarrai ezagun euskaratik eta euskaraz. Euskal Herria sortzen jarrai ezagun euskaratik eta euskaraz. Eta Murizaren orain txeztakoat gogoan, baina onak dira, benetan oso potenteak iruditzen zaizkit. Baita asko dira, eta esan nahi nuena zen, garrantzitsua dela baita, erreferente desberdinak hautatzea, ze batzuetan, ez, Anelindanek estres linguistikoa aipatzen zen, eta guk ere batzuetan eragiten dugula estres linguistikoa, purutasun horretan, agian ahaztu egiten garela, agian gaur egungo gaztek euskaraz aritzeko erreferente gazteak behar dituztela, ez? Eta euskararen inguruan hausnartzeko ez dezula soilik behar Gabriel Aresti bat baizik, eta Odei Barrosok bere 30 urterekin ere egin dezakela lan hori eta erreferentea dela eta gaztentzako hori ere garrantzitsua dela. Pasaden astean Bila Librek esaten zuen, bera badela erreferente, eta hori esaten dietela behintzat erreferenteak direla gazten aurrean, eta bultzazuen mundu guztia euskaraz egitera. Beraz, nik uste bete-betean asmatu zuela momentuarekin ere, eta hori entzule, zuei bultzatu nahi zaituztegu euskararen alde arrotze astean parte hartzera. Honek ez du esan nahi edozein kartel kendu daitekenik, mesedez. Kartelak kentzearena da gaztelaniaz edo gehien bat gaztelaniaz idatzita dauden kartelak kentzeko deialdia. Ez da kartela betzai gustatzen eta kendu egingo dut. Eta kontuz biluzik ibiltzearen arekin, ze Ane Lindanek ere hori ere gomendatu du, biluzik korrik egitea kaletik. Horrek agian arazoren bat sor lezake. Beraz, horrekin ere kontuz. Bakoitzak bila dezala bere modua, arrotze aste honetan parte hartzeko, baina ondo pentsatu, bi aldiz pentsatu, egin aurretik.
Eskerrik asko June Romatet, eta gu bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, bueno, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, ose. 10 urte zentsatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lotzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehen biziko abia pundua, erraitan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten gien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusen nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, petxazun girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta behar zenaz ez duzu lana egiten da plazeja. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzun gai. Naiz irratia. Izan nahi du berdin duze azki zertan buruak biratu kaletik pasatzean zeru airabazi nahi dut naiz ez jakin zer den hori errezatzen ere ikasiko nuke hori eskatzeko. Nik baino ez du inork ulertzen Bryce Dallas Howard Black Mirroren mundu guztiago xatze arrean buruz bera erortzen mendian gora iko nahian amaitzen dut beti labaitzen Ez dizuegu gezurrik esango, entzule. Hemen bigarren kafean oso aztoratuta gaude. Deskurritu dugulako Pepe Villuela eta Penelope Cruz pertsona bera direla. Eta ez dakigu zer egin informazio horrekin, bai? Bai, egia da. Imaginatzen, peluka bat jarrita eta ez dakit jamon, horrelako pelikula berez Pepe Villuela zela, Boa.
edo Nine kabaret italiarraren pelikula Penelope Cruzek egin zuena, Pepe Villola hori egiten. Egia esan, zeharo aztoratu baitu albisteak, ze saioaren hasieran aipatu dugu Pepe Villola, aipatu dugu Pepe gauza serioengatik, berak uko egin diolako Oholtzara ateratzeari obraren zuzendaria salatu egin dutelako 14 emakumeek, baina puntu divertigarria ere bilatu nahi genion egunari, eta Pepe Villola gora, Pepe Villola berari ginela, konturatu gara Penelope Cruzen oso antzekoa dela, eta txoratuta gauzka albiste honek. Hainbesterako guk min sarietaz hitz egin nahi genuela, musika independentearen sarietaz, eta konturatu gara, etzigula denbora ematen, ze Pepe Villolarekin galdu gara. Boletinari heldu behar diogu orain, baina horren ostean bai, aipatuko ditugula min sariak, aipatuko ditugula irabazleak, aipatuko ditugula aktuazioak, eta naiz irratiko estudio zentraletara jo behar dugu, azken ordua ezagutzera, egunon Egoi Belategi. Egunon baita zuei ere, goizeko 11 puntuan, gaurkoa apirilak 18 urte Jon Antza desagertu zenetik, Urruñan abiatzear da une honetan, egun honi begirako urteurnari begirako prentsaurrekoa eguerdiko 12etan bertan dagoen ordezkarietako batekin hitz egiteko aukera izango dugu. Gainerakoan bizikidetza kontuak albiste politikan aurreko egunean egin zituen adierazpenek alderdi batzuen artean sortu dituzten erreakzioen aurrean, eta eragindako kalte onartuz, EH Bilduko lehendakari gai Pello Otxandianok bizikidetza bermatzeko koalizioak egindako lana aldarrikatu du. 24, y que tenemos una posibilidad para avanzar. Yo creo que estamos en nuevas condiciones para poder avanzar. Una de las tradiciones políticas que hoy pertenece a EH Bildu fue agente de dolor en el pasado. Después fue parte de la solución. Y hoy creo que EH Bildu está en disposición de ser agente de la reconciliación. Y prueba de ello es que en mis listas hay gente amenazada por ETA en su día. Gaur egun EH Bilduren parte den tradizio politikoetako bat minaren eragile izan zen iraganean Euskal Herrian, konponbidearen zati bat jarraian, eta gaur egun EH Bildu adiskedetzearen eragile izateko prest dago EITB-en Pello Otxandiano lehendakari gaiak egindako hitzak dira. Ezker Abertzaleak egindako ibilbidearen seinale euren zerrendetan etak berak mehatxatutakoak badaudela gogora ekarri du, eta beste behin ere gertutasuna agertu die indarkeria politikoaren biktima guztiei eta bereziki etaren biktimei. Gainerakoan, albisteek nazioartera garamatzate. Izan ere, Israelek Iranen aurka egin dezakeen erasoak kezka sortu du mendebaldean, eta estatu sionistaren aliatuek erantzun neurtua eskatu arren Benjamin Netanyahu lehen ministro ultrasionistak dio, erabaki propioak hartuko dituztela, inork ez diela esango zer egin behar duten. Tira tentsioa baretzetik urrun ez da kokildu Irango gobernua eta indar erakustaldi egin du armadaren egun nazionalean. Pasaden larun bateko erasoa Iranek Sirian duen enbaxadari egindako erasoaren erantzun neurtua izan zela nabarmendu du Ebrahim Raisi lehen ministroak, eta ez dutela gerra bat abiatzeko asmorik, hori bai argi utzi dio Tel Avivi Iranen aurkako eraso bat ematekotan are eta gogorragoa izango dela haien erantzuna. 11 minutu baita ere informazio praktikoari tartetxoa, eta esatea ordu honetan arreta gune nagusia oraindik ere 15 errepidean dugula, bertan duela ordu bete inguru istripu eman da 15 errepidean, Hernanin eta Donostiarako norantzan 2 kilometrotakoak izatera heldu dira autopilaketak puntu horretan, istripuaren ondorioak amaituta gutxitzen doazela diote trafiko zuzendaritzatik. Hementxe utziko dugu konexioa bigarren kafeari, eta gure aldetik buelten izango garela eguerdiko 12etan informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, guk aurreko elkarrizketa furgoneta batean egin badugu, oraingoa liburutegi baten barruan egingo dugu. Gu gaur nahiko berexi gabiltza. Eta berandu batera den desordu horretan
hotz egiten duta bere atxean bildua doa etxera bidean estazio utxean sartzean sentitu duen epelak norbait gogorarazi dio ez dago zain inorna. Noizbait kontatu dizuet nire lagun min bat liburu zaina dela. Liburutegi batean egiten duela lan eta behin kontatu zigula sekula ahaztuko etzaigun bizipen bat. Etorri zitzaiola ume 5 urte inguruko haur bat kanpotarra zena, ez dakit oso ondo zein herrialdetakoa, baina herrira bizitzera etorritakoa bere familiarekin eta herriko liburutegia lehen aldiz ezagutzen ari zena eta aukeratu zuen irakurri nahi zuen liburua. Eta hartu zuen liburua eta joan zen sarrerara, eta antzegoen nire laguna, liburu zaina. Eta aurrak liburua eman zion, eta galdetu zion, zenbat zor dizut? Eta nire lagunak esan zion, ez, hau liburutegi bada, gogoratzen zara nola lehen amatxorekin txartela egin dugun zure izenarekin eta horrek esan nahi du, liburu hau etxera eraman dezakezula, eta aurrak ez zuen kontzeptu hori ulertzen. Pentsatzen dut, berak ezagututako denda guztietan, sistema kapitalista batean bizi garen ez, gu guztiok bezala, bere ohitura dela, joten baldin bazara, zerbait eskaintzan dagoen leku batera, eta gustatzen baldin bazaizu, eta etxera eraman nahi baldin baduzu, ordaindu egin behar duzula. Jostailu dendara joaten zarenean, jostailu bat gustoko duzu, hartu eta ordaindu. Fruta dendara, sagarra nahi duzu, hartu eta ordaindu. Eta ordan, txundituta geratu zen umea, bera prest zegoen, ez dakit dirurik edukikote zuen ala, baina galdetu zen, ea zenbat, eta uste dute egun hartatik konstienteago naizela liburutegiak ze leku magikoak diren, eta ze sorta daukagon. Azpian egiten du auzorantz oinez, zezelka urruntzen da trena. Eta zenolako sortea daukagun, liburutegietan askotan ekimen ederrak sortzen direlako, eta horietako bat ezagutu nahi dugu gaur, Ipuin kontalariak auzoz auzo programaren lehen edizioa egingo baitute Bilboko auzoetako liburutegi eta udaltegietan apirilaren 18tik gaurtik 30 arte, eta ekimena ezagutzeko edo behintzat antolatuta dagoena ezagutzeko telefonaren beste aldean dugu Nekane Elordui. Egunon, Nekane? Egunon. Magikoak dira liburutegiak, ez da? Dudarik gabe. Eta, gustatu egin zaite zieran aipatu duzun hori esperientza txiki bat. Eske, batzutan, etortzen dira umeek esateko, alokatu aldute liburu hau edo, baina alokatu edo, bai, eta ez, maileguan eraman dezakezu etxera irakurri, eta gero itxuli, gainontzekoek ere irakurri alizateko. Eta haientzat, esperientzia polita eta ederra da, bai. Eta suerte handia daukagu, liburutegiekin, eta, zerbitzu publiko bat da, oso importantea da, kontutan hartu hau, eta parkatu baina, komentatu behar dizut, liburutegiak garela informazioa irrita guztietara barneratzen ditugun instituzio publiko bat. Eta hori suspertu, mantendu eta, defendatu egin behar dugu bebai. Gure azken helburua hauze da. Herritar guztietara informazioa heltzera edo, eta informazioaren baten barruan edo, informazioaz gain, irakurzaletasuna eta ekimen kulturalak ere antolatu egin behar ditugu. Eta hori, instituzio publikoak dira. Alasea, bai, egunon, Nekane. Egunon. Bai, ez bakarrik liburuen tenplua izan behar direla liburutegia, baizik eta ahozko literaturaren ere, ez? Eta horregatik hainbeste ekimena Ipuin kontalariekin. Nik esango nuke, ahoz hau jaialdian askotan itzein dugu, ez, ekimen daude
Euskal Herrin eta Bilboko udalliburutegietan aspalditik izugarrizko programazioa dago ipuin kontalariekin eta horrelako gauzekin, baita ere udaltegiekin, eta orduan esan dugu lehenengo aldia dela, ipuin kontaliak auzo ekimena sortzen dela, baina esan dezakegu atzetik lan handia dagoela eta aurten sinergiak sortuz edo jaio dela ekimena hau, ez? Bai. Programa hau Bilboko Udal Kultura Zailak antolatuta dago. Eta bai udaltegietan antolatzen diren ekitaldiak eta bai liburutegiak kultura zailaren barruan gaude. Eta zuk aipatu duzun moduan, ekitaldi asko antolatzen ditugu urte osoan zehar. Gertatzen dena da, aurten, lehenengo edizio honetan edo lehenengo aldiz, batu egin ditugula sinergia edo lan guzti hauek programa baten barruan. Eta apirilean, zergaitik apirilean? Apirilean liburuaren egunak ospatzen direlako, aldi batetik apirilaren 2an aurre eta gazte liburuaren eguna. Eta beste alde batetik apirilaren 23an liburuaren eta egile eskubideen eguna. Beraz, liburu egunak ospatzeko, liburutegietan eta udaltegietan irakurketaren eta liburuaren inguruko hainbat jarduera egingo dira apirilaren 18tik 30. Eta bai, lehenengo edizioa izango da, eta oihartzun handia izan du. Eta, bueno, claro, pizka bat gure harridurarako, jakinaz, guk urte osoan zehar, hau bezalako ekitaldiak ere antolatzen ditugu liburutegietan. Eta, bueno, aipatu nahi dut bai, sarrera dan, eta liburutegietan antolatutako ekitaldiak parte hartzeko sarrera librea da, baina plaza mugatuak dira. Orduan, parte hartzeko aldez aurretik izena eman behar da dagokion liburutegian. Eta udaltegietan antolatzen diren ekitaldietan sarrera librea da aforo bete arte. Baina mesedez liburutegietan, claro, lekuak txikiagoak direnez, orduan aldez aurretik izena eman behar da. Aipatu duzu liburutegian. Oihartzun handia izan duela, zuen harridurarako egia esan askotan, ez? Zerbait antolatzen duzuenan zaila da asmatzea zer egingo duen klak eta zerk edukiko duen oihartzun hori eta zerk ez, baina pentsatzen dut harrituta baina pozik egongo zaretela horrekin. Hombre, harridura eta pozik ezin posagoa, bai jakina, bai, baina, bueno, espero dugu hemendik aurrera jendea liburutegiak gehiago erabiltzeko eta hori, bueno, esperientziak desberdinak eta bueno, agian hori lotzea bai alde batetik kultura zailean bertan egiten diren lanak eta liburutegietan bertan egiten ditugun lana lotzea, bueno, emaitza ona izan da, bai. Bueno, eta artisten artean, hemendik pasa diren asko egongo dira, Goiuri, Jose Aldasoro, Maite Franco, Nereariz Navarreta, Ana Pika, Luru Sabiaga, Maider Alzelai, Izaskun Mujika, Ameli, Zorrina Txirulina, Raquel Ima, Pillo Bego, bai, atentzia deitu indit, Ana Pikak emango dula taller bat ere, osea, ez bakarrik, bueno, kontatzen, hori da. Taller edo, eta oso, bai, berezia da adinaren arabera urte batetik 3 urte bitarteko entzat da. Eta bai da, besoetako ipuinak parkatu izeneko saio bat izango da. Eta saio honetan, bueno, azalduko da, forma praktiko batean, eta ipuinen bidez, eta jolasen bidez, zelan hurbildu umeak liburuetara. Eta oso importantea da kasu honetan, eta gainontzekoetan bebai, helduen implikazioa. Aurren helduen edo implikazioa zertarako, bueno, alde batetik umeek ere ikusteko, nire gurasoak interesaturik baldin badaude, ordun hau importantea da. Eta beste alde batetik, gurasoek ere, bueno, saio hauetan
azalduko diren aurrak liburutegietara, bai, eta liburuetara hurbiltzeko erabiltzen dituzten baliabideak eta hartzeko, eta ezagutzeko, eta gero haiek etxean aplikatu ahal izateko bai. Gaur bertan hasten da ekimen polit hau eta ederrau, okerrez banago, Jose Aldasoro egongo da Altamiran, Maite Franco egongo dela Basurtun, eta Kastainozen ingeleseko saio bat, denak euskeraz dira, hau izan ezik, ez? Hau izan ingelesez, eta ingelesez izango da, ipuin kontaketa bat, Eskuazan Eskuiz izeneko liburu bat, eta British Councilen eskutik izango da. Liburutegietan badaramagu urte batzuk British Councilekin kolaboratzen, eta haiek etortzen dira gure liburutegietara, hainbat liburutegietara ipuinak kontatzera ingelesez. Eta, arrakasta handiak ditu bai. Entzulek bakizu, apirilak 30 arte aitzaki onena daukazue ipuinekin gozatzeko, disfrutatzeko, Bilboko udaliburutegietan eta udeltegietan, nekan mila esker jarraitu baratza zaintzen, zeren asko maite du gorrelako ekimenak, eta eskerrik asko, espero deu ipuin kontalariak aso zauzu ekimena, handitzen jotea. Eta eskerrik asko zuei, kontutan hartzeko programa hau, eta, zabaltzeko, laguntzeko, eta hori. Ipuin kontalariak ez dira bakarrik artistak, baizik eta aurrentzat eta liburuen arteko ezinbesteko bitartekoak dira. Beraz, aipatzekoa da haien arlo honetan, irakursaletasuna suspertzeko arlo honetan egiten dituzten lana, eta hori aipatzekoa da, bai. Era bat ados, mila esker nekane. Zuri. Agur. Agur. Ondokoaren puntak elkartuta, bigarren eskua jarri duzu, lehenengoaren gisa berean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bizitza oso bat eraikita, tokatu denaren gainean, urteak aurrerantza doazte, ez dakit joan nahi dudan norabide berean. Atzo hitzordu garrantzitsu bat eduki zuten Zaragozan, atzo apirilaren 17an, min sari banaketa ospatu zuten. Ez dakitze argi den sartzen iluntzen.
Sari hauek 2009an sortu zituzten musikaren arloko enpresa txiki eta ertainek, hau da disketxe erraldoietatik ies eginez, argitaratutako sorkuntza artistikoa, kultura aniztasuna, talentu berria eta ekoizpenen kalitatea aitortzeko. Eta funtsezko lan tresna dira musika independentea nazioartean eta nazioan eta estatuan sustatzeko. Eta 2009tik ona erreferente gisa sendotu dira, indarra hartzen joan dira eta esan bezala atzo ospatu zuten edizio berria. Eraman azazuzuk orain oraindik iparralderago munduari Sari hauen berezitasun bat bada, hainbat hizkuntzatako musikari aitortza egin nahi diotela eta beraz guk irabazle batzuk aipatu nahi ditugu, ze katalanez egindako sari onena banatu zuten, sari onena ez barkatu disko onenaren saria banatu zuten, eta izan zen Renaldo eta Klararentzat por la boca aigua diskoarengatik. Galizieraz egindako disko onenaren sari ere banatu zuten, Grande Amore izan zen, eta euskaraz argitaratutako disko onena, Izarorentzat. Ze sorpresa! Ze sorpresa. nire bertsioan hitz zatoz iparraldera gordako dizut etxe bat Zero de enero diskoarengatik eman zioten sari hau, 0 de enero, pasaden urtean 2023ko abenduan argitaratu zuen diskoa da, abeslari bizkaitarrak egindako azken disko hau, asko ezagutuko duzu, guk hemen bastante entzuten dugulako, baina, aizu, Izaro badelako, gure panoraman entzule desente dituen abeslari bat, eta ez egin barra aritzen. Hori egia da, baina olako lagunak nahi nituzken nik izan, zelako maitasuna diosun zure lagun minari Izaro Anderresi. Baina egia da, ez? Bai, noski. Eta zer aipatu nahi nuen, ja joan zait burua. Ez esan nahi nuena da, jende askok ikusi duela, azken aldian Izaro, kontzertuak ematen ari dela, pasaden larun batan egontzela Zeit festen, eta jende gehiagok ikusi ahal izan zuela, 0 de enero honekin prestatutako lana, beraz, pozgarria, sari hau, pozgarria lanaren aitortza, eta gu poztu egiten gara, min sarietan, 0 de enerori sari eman diotelako. Although I'm solid and strong, I'm also weak and cold. I have no will no more, I feel like a cloud in a windy dawn. Baina hemen musika berria deskurritza gustatzen zaigunez, aipatuko ditugu beste irabazle batzuk ezagutzen ditugu, beste batzuk ez, eta agian entzuleak egin dezake playlist moduko bat ezagutzeko. Adibidez aipatuko dugu pop album onena Joel Lopezi eman diotela, Caldo Espiritorengatik, rock album onena Calaventori Casalindarengatik, letra originalena Billy Max abestiarengatik Ginebrasi, diseinu grafiko honenarena Paula de Alvarorentzat, Oke de Ua lanen egindako diseinuarengatik, eta hasi berrien artean, artista honena Valeria Castro.
Nazioarteko artista honena aldiz, Sufjan Stevens, Javelin lanarengatik eta artista orokor bezala artista honenari Zaharari. Whatever it wants, it can have your future, your present, your past. Once you're in its nature, the Eta esango duzue, baina entzuten ari garen hau, ez da Joel Lopez, ez da Zahara, ez da Sufjan Stevens, ez da Valeria Castro, eta ez da Ginebras. Ez, hau Morgan taldea da, eta Morgan taldeak atzo, esan bezala min sariak aipatzen ari gara, atzo Morganek zuzeneko onenaren saria irabazi zuen, eta ez dugu gozurrik esango, hemen bigarren kafeko hainbat kide egon gara Morgan ikusten behin baino gehiagotan, eta erabat ados gaude sari honekin. Beraz, gozatu Morganen Rivera bestiarekin. Don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan.
Saio honek bigarren kafea izena du, eta naiz eta nik ez dudan kaferik hartzen, kafearen inguruko albisteak aipatzea gustatzen zaigu, kafearen azken berrikuntzak, kafeari lotutako artelanak, beti aipatzen ditugu, ze sentitzen dugu kafearekiko zor bat dugula, izena jarri diolako gure irratsaioari, eta gaurkoan kontatu nahi dizuet, errege batek kafea debekatu zuenekoa. Ostras. Everything that happens is from now. This is boring. This is paralyzed. Kafea Europara iritsi zenean, ezin esan dezakegu orain bezain arrakastatxoa zenik, ze edari ez ezagun bat zen, batzuei gustatu zitzaien, bestei ez, eta duela hainbat mende izan zenez, badakizu ez, garai haietan zeinek erabakitzen zuen zer jan, ez daitek zitekeen eta zer ez, elizak. Elizan iritzi kontrajarriak zeuden, apaiz batzuek esaten zuten, ui, ze ondo, eskertzen dut kafea, horrela, itzaldi luzeagoak eman ditzaket, esna mantendu naiteke, meza gehiago eman ditzaket egunean, ze ez nago hain negatuta, eta beste apaiz batzuk esaten zuten, ui, hainbesteko bizigarria ematen badigu, hainbesteko energia ematen badigu honek, ez dute da izango, satanasek sortutako edari bat. Beraz, hortxe zegoen, Eliza katolikoa erdibituta. On your back with the wrecks as the stacks you low. Tardan zer erabaki zuten? Arazo bat zen, hemen eztabaida zegoen. Kafea deabruaren edaria da, edo kafea hartzen jarraituko dugu. Clemente 8. aita santuak topatu zuen soluzioa, irten bidea. Santifikatu egin zuen kafea, eta horrela, behin santifikatuta, naiz eta sorreran satanasek sortutakoa izan, santua zen, bedeinkatuta zegoen, eta beraz, ez zegoen arazorik. Beraz, kafea santifikatu zuen, eta horrela, kafearen kontsumoa ere edatu egin zen. Behin aita santuak kafea bedeinkatu zuela, ez zegoen arazorik, kafea saltzeko, kafea edateko, kafearen kontsumoarekin gozatzeko. Baina, beste garai batzuk ziren, eta naiz eta bedeinkatuta egon, pertsona zehatz batzuek bazeukaten boterea kafea debekatzeko. Eta horiek ziren erregeak. Erregeek bazuten botere hori, eta 18. mendeko Suedian, bazegoen errege bat Gustavo 3. izenekoa, eta Gustavok ez zuen kafea gustoko. Berak uste zuen pozointxua zela kafea. Ez dakit agian zaporea zitzaion gustatzen eta horrelako aitzakiaren bat bilatu behartzen kafea debekatzeko, baina berak zioen pozoinaren antzekoa zela, eta hori argudiatu nahi zuen, eta jendeari erakutsi nahi zion hori, eta horretarako esperimentu nahiko itxusia egin zuen. Hartu zituen 2 anaia biki, biak zauden kartzelean, zigortuta, ez dakit ze deliturengatik, baino esan zien Gustavo 3. erregeak 2 anaia biki hauei, edo horkara, edo egunero kafea edatera. Ze uste duzu aukeratu zutela? Kafea. Noski. Bai, kafea. Aukeraketa, ez dakit ez, nahiko obioa da, edo eriotza zigorra, edo egunero kafea edatea. Naiz eta kafea ez gustoko izan, nik ere kafea aukeratuko nuen, ez? Aukeratuko nuke, biziri jarraitu eta kafea. Horrela, urte luzez, egunero 2 anaia biki hauek, mediku batzuen gidaritzapean,
kafe katilukada batzuk hartzen zituzen egunero. Gogoratu dezagun, Gustavo Hirugarrenak honekin nahi zuena zen, erakutsi ze kalte txarrak eragiten zituen kafeak. Noiz arte, egon behartu den egunero kafea hartzen? Eriotza goiztiarra izan arte, ze Gustavok bazekien, hori gertatuko zela. Hau da, hainbeste kafe edaten bazuten bi anaia biki hauek, oso gazte hilko zirela, eta orduan esan zuen, hori gertatzen den arte, egunero kafea emango diet. Beraz, eriotza zigorrak hortxe jarraitzen zuen, ezta? Eta ze gertatu zen? Espetxean zoden bi anaia hauek kafea edaten jarraitu zutela, egun batean norbait hiltzen arte. Eta etzen bietako bat hil. Medikua hiltzen. Handi gutxira, beste medikua hiltzen. Eta bi mediku ziren proiektu honen arduradunak. Eta medikurik jarraitu egin zuten, bi anaia bikek kafe hartzen, baino esperimentua nahiko hankamotz medikurik gabe. Mila 1782 urtea iritsi zen arte. Eta orduan eriotza. Bi anaia bikietako bat hiltzen, ez. Gustavo erregea hil zuten. Blood on my lips, a picture of you, holding a picture of me, in the pocket of my blue jeans. Hala ere, ez dakit nola, ez dakit zergatik, eta ez dakit zeinek gidatuta esperimentuak aurrera jarraitu zuen, bi anaietako bat hiltzen arte. 83 urterekin hiltzen arte. Horrela behintzat, ez dakit, Gustavok nahi zuena demostratu zuen, ze berak uste zuen eriotza goiztiarra eragingo zuela kafea edateak, eta 83 urte, batira, gaur egun jendea bizitzen da egun urte arte, baina 83 badira urte batzuk. Beraz, ez dakit erakutsi zuen Gustavok nahi zuena, baina argi geratu zena zen, kafeak eriotzak ere egiten dituela. 1700 piko aipatu zu gainera, nik esango nuke, nahiko longevok, ez? Bai. Jolene, I ain't about to go astray. It's too late. I found myself face down in the ditch, booze in my hair and blood on my lips. A picture of you, holding a picture of me, in the pocket of my blue jeans. Still don't know what love means. Still don't know what love means. Jolene, la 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 la. Jolene, la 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 la. Jolene. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Ez dakit konturatu zareten, igual ez, baina hauteskunde kanpainan gaude. Ez. Bai. Ez gara ohartu, gaur jakin dugu Atletikek zerbait kopa irabazi zuela, gaur enteratu gara kanpainan gaudela, bai, albiste zero berriak ekarri dituzu gurera gaur aritz. Bai, eta, egoera hain zirragarri besainestu honetan, esandako hitz bakoitzak iritzi publikoan eragina izan dezake, eta alderdi politiko baten norabidea aldatu dezake. Testuinguru honetan, ahotsa komunikazio tresna indartsu gisa agertzen da. Hortaz, ahots kalitatea eta mezuak modu eraginkorrean transmititzeko trebetasuna ezinbesteko bihurtzen dira hautagaientzat hautesleen boska konkistatzeko. Eta honik guztiari buruz eta askoz gehiago jakiteko, Mirari Perez Gaztelu foniatrarekin hitz egiteko aukera izango dugu. Egunon, Mirari? Egunon bai. Momentu oro entzuten ari garen ura da ahotsa, zelako modu inkonstientean pasatzen den gure burmuinetik ia konturatu gabe. Eta askotan ez digo, ez da modu konstientean erreparatzen, baina zein funtseskoa den prozesu komunikatiboan, ez da? Dudari gabe, nik bintzate nire bizitzan, nire komunikazioa gokei izateko, beste batzen barruan, ahotsak garrantzitsuak, ahotsak garrantzitsuak. Segundo bat Mirari, ez zaitu eta entzuten. Egin negarrik daukagun borroka, ez baita alferrik, ez dut ezagutzen, inola rasarik, barruko arantzek, minduko gaituenik. Bihurtu zinen, saiaren anai. Bihurtu zinen, etxaiaren anai. Ez zaude bakarrik, ez egin negarrik, daukagun borroka, ez baita alperrik, ez dut ezagutzen. Aipatzen ari ginen, Mirari Perez Gaztelu foniatrarekin, ahotsa, askotan ez diogula ahotsari kasurik egiten, modu inkonstientean, barneratuta daukagun zerbait dela, baino ezinbestekoa dela komunikatzeko, ez da, Mirari? Alaxenak, ezaten ari ginen, komunikazioen barbat ahotsa dela atar bat. Eta nire bizitzan, eta horrekin badioa lehenbiziko pista, ahotsa oso zontzu izatea, errez neurri batzian horbearen hautatzea da. Eta komunikazioa ahotsa dukerik gabe, nik uzatzen. Ahotsak noski, batu bere zerezana, eta bere tokila. Eta kurioso dago ez hauteskundeen gainean, eta kasu ez gaur goizian adibidez. Garrantzi handia ematen zaio, hauteskunde hauetan eta orokorrean guztietan, estetikari, nola jantzi, nola batek zorreko ditzen, ezitxun, goizia gorgoizean entzun dut, eta badiru impuls bat dela, nire zorreko egoa ditut, eta nire jaraian mintzat eramatea, posto kontrakoa, badore gehigarri bat zidurela, betarrekoak eramatea, baina hautzen gainean, honek hazen horako hautsa du edo, honek aurra hautsa du edo, nik hori ez egiten zuen, nik uste dut presentzia, hautsaren presentzia, nolabait aldarrikatu egin behar dela, presentzia egokila noski. Debateetan, aipatzen dela, batzuetan batzuk gor bat adaramatela, besteak galtza bakeroak, besteak hile luzea, hile motza, egia da, ahotsari buruz, nik behintzat ez dudala analisirik entzun. Eta garbi dagona da, elkar bizitzarako zenbait gauza, aldarrikatzen diren zenbait gauza, garrantzizkoa baldin badira noski, ahotsak ere badura bere garrantzia. Ahotsak erabilerak, ahotsa komunikazioan barruan noski, ahotsakin dijoa hizkuntza, dijoa hizkera, dijoa entzumena, neurri batian hizkuntza eta ahotsa batera dijoa. Egon dikete pertsonaren bat, edo karraren bat, oso hizkuntza garatua eta oso osatua eta oso komplexua eta oso erabiltzen duena oso ahots kaskarrarekin. Eta kontrara ere bai, ahots ederrarekin esan ditezke erakartzeko ahotsak bai badu bere funtzio duari gabe. Elkarbizitzarako nire ez dut zalantzan jartzen.
niri baldin banago, eta izaki, eta zuzioan, nire hau ezin modutaren nik goiko dudan moduan, nahi montezera dira. Niretzako nire toki hori, hori baztertu dut, nire lapasunerako ez dijo bat. Baina da hotxe behar du nire toki egokia erabilan izateko. Bale, Mirari, aberra aukera daukagun bizkate kobertura leku hobeago bate bilatzeko, bestelaz, gu jarraituko gu, nola... Alea, Probatu egingo dugu, bai, ze oso interesgarria da gaia, benetan aipatzen ari ginen bezala, ahotsak badu bere garrantzia, eta ahotsari zein garrantzia txikia ematen diogun, Mirari Perez Gaztelu foniatrarekin ari gara, ea lortzen dugun kobertura edo estaldura hobea edukita, hobeto ulertzea. Aipatzen ari zen, ez? Mirarik esan du, irakurri dituela goizean, baten betaurrekoak direla eta ez direla, bestearen kontuak direla, eta ahotsarekin ez dela hori gertatzen, naiz eta ahotsak garrantzia duen, eta komunikatzeko eta transmititzeko garrantzia asko duen. Nik haien, aritz ezakitzuk iritzi bera duzun, pentsatzen dut estatu batuetan, garrantzia gehiago ematen diotela, ustez, nire sentsazioa da, Han bai egiten dituzela, zeharo analisiak goiti berakoak, presidente aukeratu behar dutenean, eta bai uste dutan entzun dudala noizbait Trumpen ahotsari buruzko analisiren bat, edo Bidenen ahotsari buruzko analisiren bat, ez dakit aritzuk iritzi bera duzun? Bai, igual ala da, agian eureke, show edo espektakuloaren inguruan, hausnarketa gehiago egiten dute, eta igual horri lotuta, izan liteke, estatu batutako hauteskundeetan, eta gauza horiei importantzia edo garrantzi gehiago ematea, baina, gu hemen, gauza horiek geroz eta garrantzi handiagoa izaten ari dira, eta hausnartzeko eta ikusteko gauza importanteak dira, hautagai bat hautatzeko, edo beste bat, edo depende nola moldatzen den kameren aurren eta mikrofonoaren aurrean. Ea Mirari entzuten dugun orain, bai Mirari? Nola dago, kontua. Igual hobeto, no? Uste dut hobeto egon daitekela. Kalian nago zarata ongo da, zeren automobilazko da hemen inguru, baina... Lasai, hobeto entzuten da, bai. Bustitzen ez baldin mazara, gureatik ondo. Momentu zateri doa, beraz. Ondo. Nola, eta, kontatu pizkat nola eragin, pizkat esplikatu gozu, baina nola eragin dezake hautsaren erabilerak hautagai politiko baten percepzioan, eta baita, sinesgarritasunean, eta konfiantzan, eta, alde horretatik. Bai, ahotsak badu zenbait parametro guk aztertzen ditugunak, kontsultara norbait etortzen denean. Eta horien barruan lehenbiziko gauza da hori, osasuntsua dago, hau da, garbia da edo ez da garbia. Eta ahots asko daude oso zatarrak direnak, eta nik uste horrek hasiera batean mintzat, neurri batean gauza guztiak bezala moda ere izan diteke, hasiera batean mintzat ahots zatarra batek eragiten duena da distantzia, distantzia jartzea, ez du hurbiltasun gehiagiri transmititzen. Orduan, alde batetik izango litzateke, norberak eta politikaria den neurrian, eta politikaria lanbide bat den neurrian, horrek eskatzen duena da ezitzea ahotsa ere bai, ez da? Eta alde batetik jakitea, norbena ahotsa nolakoa den. Gero beste alde batetik nola erabiltzen den, hau da, erabiltzen den erabili beharreko erritmo egokian, jakina da ahalik eta azkarren ordun eta ulergaitzagoa den, eta gauzak ulertzen ez bagia, ez pare dut erakartzen, eta orduan, begiratu beharko ditzateke ere bai, ia erabiltzen den modulazio prosodi hori egokia den edo ez, eta denok ezagutzen ditugu politikariak, esaldi bat ezateko gauza guztiak erabiltzen dituzela, tanu berdinean eta azkenean horrek itzen duena da, aspertuta nekatu, orduan, erakargarria ere ez da. Eta gehien bat izango litzateke hori, jakin osasuntsua den edo ez, erritmo egokiakin erabiltzen den, ondo modulatzen den, egin beharreko tonuak, markatzen diren behar bezala, eta nik uste dut orokorrian hori izango litzatekela, eta gero intentsitatea kontua, nik zerbait azpimarratu nahi badut, normalien indar gehiago jartzen diota ahotsei, baina, klaro, segun zer ez nahi dudan, indar gehiago jartzen baldin badiot ere,
ez da oso egokia. Horren guzti hori kontrolan nik uste dut eduki beharko lukeela, azkenean hori lanbide bat, bezala. Eta askotan, bueno, entrenatu daiteke hori egia da, baina batzutan agertzen dira momentu, bueno, espero ez diranak, bueno, debateetan, adibidez, estres uneak, tentsio egoerak, gauza horiek ere entrenatzen dira, nola, ahotsa ez da modu berdinan ateratzen lasai zauden momentu batean, edo estres momentu batean, edo debate batean. Bai, estresa kudeatzen ere ikasi behar da. Nik uste dut, batzutan hartu egiten dugula, horren atzean pertsona daudela. Eta pertsona bakoitzak du bere nortasuna. Eta gero aldu kudeatu bere momentuko egoera modu batean zinbestera. Eta noski, dena aldalandu hori, erlajazioan bitartez, aldalandu batia teknikak, eta pixka bat hori gantzeko, badaude teknikak ere, ahotsabea lantzeko ere, baina nik uste dute batzutan gertatzen dela errespeto kontua, erabat baztertu egiten dela, orain bada jendia, olako erabaten horrian, politikarien barruan noski, ere bai, aztu egiten zaiola, bestiai zordion errespetua, zordan norberak nahi du bere hitza bestian gainean jarri, gainean esan nahi du otzenago, esan nahi du hitzkillo esan da, beste hitzak enduta, eta hori lantzea nik uste dut hasi beharko litzatekeela norberak hausnartu beharko lukeela, bere patera mundu hontan zein eta momentu hortan, bere aldamenean duen horrek zer suposatzen dion, eta errespetua falta du bari gabe. Nortasuna aipatu duzu, eta hori esan duguna, ahotsa entrenatu daiteke, baina bakoitzak berak duen ahots txirrina auka, ez? Horrek ere afektatzen du, ez dakit, entzulea ohitzen da, edo hobeto da, adibidez, alderdi batek, txirrin batzuk, ahots txirrin batzuk baztertzea, zuzenean. Askotan norberaren pertzepzio kontua izaten da. Orduan, niri adibidez altzait gustatu zeinen ahotak, eta ahots hori beste bat entzatu ditzen da, oso kaskarra. Egia da, zenbait, adibidez, oso ahots nazala duen pertsona batek, ez du asko erakartzen, baina aldi, hori eramaten baina duzu musika mundu, adibidez, badirudi norbait egun modan dagoela, ahots nazala duten zenbaita. Orduan, hitz egiteko ulergarritasuna kentzen dion edo zer arazo, ez da oso egokilea komunikadore egokilea izateko. Orduan, norberaren txirrin hori aldatu neurri batean ez, azkenean atomi bat badago aldatu ezin dena, baina aldatu ezin bada ulergarritasunean dago koezua gehien bat. Orduan, eta gero, gehiago gustatu edo ez gustatu, hori mundu bat, bai. Hori da, bera, adibidez, beste adibidez jarriko dizut, ez horra beste txirrinakin, baina manifestarietan. Nik gogoan dut, garai batian, eta ja prosodia zain daite, manifestazio batian parte hartzeak zan, eta bukara beti zan, ozenago eta gora, tonuan gora. Gaur egun da, adibidez, ez ere zangabe, horre badakizu, zegaraian zauden, ia zein den aldarrikatzen egiten ez dut, olako ahotsa batek eta olako nota batzuk eta olako informazio izugarria eramaten duen. Eta, zein dira hautagaiek hauteskunde kanpaina batean, beren ahotsa eta oso komunikazioan erabiltzean egiten dituzten akats nagusiak? Akats nagusiak, ahotsa aldetik baldin bada, zato nik lehenbiziko gauza esango nuke, askok ezakitela bera ahotsa zein den ere. Ordan hori hartzeko. Gehien bat izaten da abiadura kontua, askok oso askaritza egiten dute, baina nik ez dut gehiagin jarraitzen kanpaina zeren diazan neurri baten dut piskate aspertitzen. Baina bai nabaitu dut, zerbait jarraitu dut, ezinezkoa da, zer ez entzutea, eta nik uste dut hor ere badagola beste moda bat, edo beste modu bat gauzak transmititzeko, eta iruditzen zait, orokorrian apalagoak direla, hitz egiteko momentuan bestetan erritmo aldetik askarregiak direnak, badirudi tonoa ere bat tolerantzeagoa dela, orduan intentsitatea neurtuagoa dela, ez dela horren beste hain erasotzailea ez da, nik dute sentsazioa da, lasai, aldugu, eta horri, oso babes ondila eman nahi bezala, eta hain agresiboa, eta gehien bat izaten da, hori, erritmo kontua,
kantidadea noski, eta gero indarra, intentsitatea, horiek izaten dira. Eta gero, bueno, auskerak, denok ditugu buruan, zenbait politikario, batek ezea gehiago auskatzen dula, besteak olako auskar. Eta gero, baitare, noski, ahotsa eta hizkuntza pobrea, oso hizkuntza pobrea, eta horrela jendia erakartzea, bueno, ni bintzat horrekin hau bat erakartzen. Ni. Ahotsa da bat, hizkuntza ere bai, bat abestiak, egin behar dudarik gabe. Beste gunean, irakurri noen, Twitterren irakurri noen, nola, batek esaten zuen ahotsak, politikarien ahotsak homogenizatu direla. Denak igual modu, berdintxuetan, otonu berdintxuetan, nola horrela lasai moduan hitz egiten dutela. Zuk hori nabaritzen duzu edo pertzepzio faltsua da? Esaten izut denek egin ez jarretzen, hori hartzeko. Baina hor egun, nik zut berezi barko litzatekela zein momentu politikoan gauden, eta askok ez dute berdin hitz egiten egunerokotasunean politikari bezala zen dute, ez pertsona soziala bezala, edo hauteskunde momentu baldin bada. Horan, hauteskunde honetan ez nik hori nabaritu dut. Eta nabaritu dut ere bai, ez da importante batzuk. Adibidez, aztertzeko penakin gelditxo naiz, zenbait emakume gehiago egongo balira, bena hotxan alako izango zen, Eta hori ez dut jaso, gila gizasemea direlako. Eta, gizaseme askok badute bere modua, hitz egiteko, eta emakume askok ere bai, baina nik uste dute emakumeen presentziak ere ematen diola beste plus bat. Nabaitu dut ere bai, beste ahotsa batzuk ere falta izan direla, aukereik ez dutenak, bozka emateko, adibidez. Edo kultura munduan, eta kultura eta ahotsa solotuta daude, gutxi entzun dut, ahots gutxi entzun ditut, kultura aldarrikatzen, aldertatik. Baina, bai, esan dezakegu, orokorrean hauteskunde momentuan asko bihurtu direla oso lasai, baina, beti ernez, badakigu zer dago nornatzen, eta berdin zaitez, partidoko izan, edo, bai, hauteskunde hauetan, bai, denak dute oso modu apala, eta gero adierazten ez dutena, debate batian, Nire azken garaian konturatu naiz, komunikatzaile askorekin batez ere politikariekin, igual gorputza ere azpena oso ondo ikasita daukatela, ahoskera baita, teknikoki nahiko perfektu direla, baina gero atzetik emozioak ez daudela, edo ez dijoa bat esaten dutenarekin. Saiatzen dira jolasten emozioekin teknikoki, baina gero atzean ez badago emozio hori, edo ez badute sinesten esaten dutena, kriston kontraesana da eta faltsu edo plastikozko bezera gelditzen dela. Dudaria gabe, eta ahotsan inguruan ere estrategi pila daude. Adibidez, eta baki denbora leitzi gaitzala, baina adibidez dago, Bai? Bueno, bai, hoxe, 5 segundu besterik ez dira, lortzen dizu, eta jada pazientzia, hau da, isiltasunari noski, eta patxadarari, horrei bildurra diogu, eta arrotz bezala hartzen ditugu, eta ez dakigu hitz egiten, ez bada hitzakin momentu oro hitzaz betetzen, Orduan, guazen pixka bat, elkar bizitza ere, hortan ere oinarritzen da, pixkatu espazioa, demora, isiltasuna, ez duguna, eta hotxa ere isiltasuna da, ala ulertu baditek ere, bai. Ze interesante hori, ezta? Ze interesante hori. Mirari, eskerrik asko, gurean goteagatik, oso interesantea entzun duguna, eta, gu hemen irratian ari garela, aholku horiek kontuan izango ditugu. Bai. Nik ere kontuan hartzen ditut, jaio egiten da, ez egiten dare, bai. Nik uste, arreta jartzeak, badela ere oso gauza importantea, berazu eskerrik asko. Eskerrik asko Mirari Perez Gaztelu foniatra. Beste batean hartzen dugun bigarren kafe bat aurrez aurre eta gaia lantzen jarraitzen dugun, aritzek esaten bezala guk behintzat, hemen irratian lan egiten dugunok, landu beharko zerbait delako. Buruan bihotza behar duelan, zergaitik bizi beste nahietan, izan gaitezen norbera garena. Eta laizter agur esan behar dizuegu, baina lehenago misterio bat argitu berri dugu, beraz hori aipatu behar dugu, Indio Okerrek idatzi du gure etxatean. Goiuri, goatzen zea zuen lanpara marabillosua, bakarra zela uste zenuna, aritzen atzean dagoena, bai, hortxe dago, gure lanpara ez oragarria.
Bai, esan zigun indiokerrek berak etxean lanpara horren bikia zuela. Eta berdinak zirela, eta gu triste jarri ginen uste genuelako gure lanpara zela bakarra munduan. Eta ni nahiko tristetu nintzen, ze, klaro, etxe askotan baldin badago, agian ja ez da inberezia, ez, indiokerrek ziurtatzen digu, begiratu duela, eta ez dela berdina, oso antzekoa dela, eta berea politiagoa dela noski dio. Argazki bat bidali beharko diguzu eta hori aztertuko dugu ze guk gure lanpara asko maite dugu, Ainera deibi zen hitzetan, maialen lujan bioren azken puntu. Esan bezala, agur esan behar dizuegu, eguerdiko 12ak gainean ditugulako, Aritzalku bila Tamaio, eskerrik asko gurera etortzagatik. Eskerrik asko zuei. Itzuliko zara? Bai, ziur baiet. Mai gorostega pozo? Eskerrik asko placer bat, eta gainera bikik, lanpara bikik, errege kafesaliak, bueno, zoragarria. Denetarik izan dugu gorko bigarren kafean, biharrere hementxe izango gara, egunero bezala, goizeko 10 eta 5 naiz irratian. Eskuetan gizartearen arazoa den ardura